Bueno, bide honetan egingo dudana izango da azaldu zein den bideo deiak egiteko nik normalki erabiltzen dudan tresna. Tresna hau da Zoom, eta hemen ikusten duzuena da zein den bere web orrialdea. Nire kasuan adibidez erabiltzen dut Zoom ez ikastetxean, baizik eta klase partikular batzuk ematen ditu dala unibertsitateko lehenengo mailako ikasleei. Fizika arloa azaltzen dut bereziki eta matematika. Eta hasieran ez erabiltzen nuen Google Meet, baina arazoak nituen Google Meetekin, konexioekin eta abar, eta horrezagatik aukeratu nuen plataforma hau. Plataforma honek duen arazo bat da bai dagoela libreki erabiltzeko, baina libre baldin bada epe maksimoa da 40 minutukoa, eta badago mugatuta be bai aldi berean zenbat pertsona egon daitezken konektatuta. Horrezagatik nik adibidez ordaintzen dut urtero faktura bat 132 euro eskuratzeko, hori ez dagoela limiterik saioetan, eta gainera jende pilo sar daiteke, uste dut gutxi gora bera 100 pertsona edo. Bueno, horrezagatik, bueno, pues, nik ez nazemetik sartuko, badekot jarrita nire ordenagailuan, eta ikus dezakezuenez, nik erabiltzen duen ordenagailuak erabiltzen duen sistema eragilea da Ubuntu. Eta hemen, klikatzen baldin badut, topa dezaket zein den erabiliko dudan Zoom irekita daukadala, hasieratik. Horrezagatik hemen, irekitzen baldin badugu, badaukagu hau. Orduan, badaude bi bide ezberdin sartzeko. Bata izango zen, join a meeting, hau da, bidali dizute administratzaileak lotura bat, posta elektronikoz adibidez, eta orduan, zera horrekin, klabe horrekin sar zaitezke. Edo, nire kasuan irakaslea naizenez, pues badekot zein den nire bidea sartzeko. Password gogoratu beharko nuke, vale. Eta aber hau den, eta konektatzen garen bai akordeo zitzon aber zein den hau ere ez primeran, eta orduan esaten dit bidali didatela kasu ditak nola duela denbora azte pare bat ez naizela konektatu, bidali didatela klabe bat. Bale, os bilatuko dut bide posta elektronikoan eta sartuko dut. Aber, agertzen zaidan. Honek eramaten du denbora purbet, eta orduan hemen daukadana da sarrera ontzia, code for signing dela kasu honetan 9776 bat. 9776 bat. Bueno, hau ez da normal, ez da zo normala, ez da normek ibertatzen. Bueno, eta suposatzen da hemen ja daukagula zein den programa honen pantalla nagusia. Orduan, logikoena lan egiten dugunean edo zehozer egin nahi dugunean da bueno, badeko gu kalendario bat, zertarako jarrita izateko epea eta guzti hori eta jende guztia jakiteko egun batean dagoela aginduta bilera bat. Badago aukera baita ere konpartitzeko pantailak, hau izango zen baldin badaukagu klabea sartzeko ja aldez aurretik programatutako
esango dute, programatutako saio batean, edo ni irakasle moduan egin dezakedana da esatea, bueno, nik nahi dodana da meeting berria. Bueno, hemen esaten dit zelan egin nahi dodan, bueno, pues, computerai audio, eta banago konektatuta. Eta hemen behan, baditut beharko nituzken tresna guztiak hau egiteko. Vale, eta orduan, banago grabatzen beste tresna batekin, boko screen deitzen denarekin, baina ja hemen ikus dezakezue nik bilera graba dezakedala. Eta orduan, zer egingo dut? Normalki nik lan egitean egiten dudana da honako hau. Esaten diot, share screen, eta hemen baditut dauden tresna, osea, irekita daukadan guztia. Badeko programa bat irekita journal orain ikusiko dugu zertarako, eta baditut pantalla ezberdinak irekita, eta baita ematen dit aukera erabiltzeko whiteboard, hau da, arbela bat. Zer gertatzen da, arbela hori idaztean, eta nik normalki idazten dut tableta batekin, pues ez da oso erosoa, bereziki fizikako gauzak edo matematikako gauzak azaltzean behar ditu dela marrazkiak egitea eta lerro zuzenak eta hori, pues, whiteboard horrekin marrazkiak ez zaizkit oso ondo ateratzen. Orduan, nik normalki egiten dudana da elkar banatu nire pantaila. Eta orduan nik esaten dugu, zer egin nahi dut? Desktop. Eta hori da. Elkarbanatzen ari naizena. Orduan, badeko dau, eta hori, elkarbanatzen baldin badot, nik agertzen dut hemen, eta egingo banu konexio beste pertsona batekin edo beste pertsona batzuekin, hemen agertuko ziren bere beraien iruditxoak. Hemetik nik badeko kontrol osoa. Nik kende zaket dandana, kende zaket irudia, kende zaket... Eta, bueno, normalena izango zen, bueno, nik izintzeko nire audio hau izango zen. Eta ikasle batek adibidez egiko zuen aukera emetik bere audioa kentzeko. Stop video, pues, gauza bera. Egingo genuke da, izango zen, kasu honetan, ni desagertzen naz. Badeko baita ere seguridad deitzen dana, eta orduan hemen egin dezakena da itxi, jarri geratzeko, osea, una sala de espera, hemen izango zen izkutatzeko profil irudiak, ze agian hemen badaude irudiak ikaslek jarrita eta ez zaizkit gustatzen. Badago aukera konpartitzeko pantalla, orain egiten ari naizena, txat egiteko, eta, bueno, tresna pilo, bale? Gainera hemen, ikusi, hemen deko dana da, hemen daukaguna da, non nik ikusten dudan, zeintzuk diren ikasleak, adibidez eskatzen ari direna, baimena hitz egiteko. Ze, gero ikusiko dugu, badaudela baldintzak ezartzeko bideodei batean. Orduan, nik kasu honetan izango nintzateke elkar banatzen beraiekin hemen daukagana. Jarriko nazorain hemen, eta, karo, hemen jarrita dago parte hartzaileak bat. Zer egin dezaken nik? Pues, badaude dibide hau egiteko invite, eta orduan nik aukera dezake zeintzuk diren nire kontaktuak, enkiko banituzke bere haien telefonak hemen jarrita agertuko ziren, edo posta elektronikoan bidez. Orduan, normalki nik egiten duena da, copy invite link, eta link hori, adibidez, badago aukera posta elektronikoaren bidez, bidaltzeko. Kasu honetan nik erabiltzen duen tresna hori egiteko da Thunderbird. Orduan, hemen izango genuke. Bale, eta kasu honetan ez dut inoiz gonbidatuko, baina badaude baita ere, pues, aukera hau geratzeko,
gauzak apuntatzeko, eta hemen daukagu tresna pilo horretarako, anotar, eta hemen pues, badago gehiago, egin dezakegu txat, graba dezakegu zuzen-zuzen, hemen ordenagailuan edo ordaintzen baldin badugu badaukagu zerbitzu bat sarean jartzeko badaude mota ezberdinetako tresnak. Eta niri oso tresna baliogarria iruditzen zait klaseak emoteko eta hau da erabiltzen dodana. Hau kendu nahi dut, emetik. Vale. Eta, bueno, imagina ezazue, ni orain padeko dela klase ikasle batekin, ez? Pues nik egingo nukena, gonbidatu eta gero, izango zen, pues, nik normalki egiten dodana fizikako klaseak ematen dut, ez? Orban, badago, badaikot beste tresna hau. Tresna hau zer da? Pues, idazteko tresna bat. Badaikot boligrafo bat, badaikot tablet bat, eta egiten dodana da azaldu. Eta imagina ezazue, azaldu nahi dodala, adibidez, lehenengo klase batean, zeintzuk izango ziren etiketa, erabiliko dugun etiketa bideorei batean. Eta orduan, pues, tresna honekin, egin dut ez idazteko dandana orain, lehenengo olako laburpen bat, eta bertzen da, bueno, zeintzuk diren puntuak, errespetatu den bora. Atzekaldetik entzuten diren soinuak ekin ditu. Arropa egokia, bilera batean, edo ikasten baldin ari bagara, edo klase batean, hombre, daukagun jarrera eta arropa eta itxura importanteak dira. Hitz egin nahi baldin badugu, eskatu baimena, eta horretarako, ja ikusi dugu, dagoela tresna bat. Eta, hau da, irakaslearen kasuan, nik saioa grabatu nahi izango banu, baimena eskatu beharko niekela ikasle guztiei. Edo bilera horretan parte hartzen duten guztiei grabatu alizateko. Eta da, bueno, zehazteko apur bet, eta ikusteko zer erabiltzen dodan tresna hau, errespetatu denbora. Ose, errespetatzeko denbora, zeintzuk dira hor hartuko genituzkeen puntuak. Hombre, pues, alde batetik, izango genuke puntualitatea. Gero, bestaldetik, pues izango zan, denbora jarri epe bat, ez luzatzeko gehiegi. Eta hori izango zan, pues zain du, oza, jarri muga bat, zain den iraupena. Gero, atzekaldetik, entzuten diren soinuak ekiditzeko, pues argi dago, alde batetik, ez badugu hitz egiten, eta hemen baldin badaukagu mikrofonoaren irudia, pues egin beharko genukena izango zen esan, bueno, pues ez dugu hitz egingo, edo bilera batean baldin badugu, egon leku lasai batean. Leku lasai batean. Arropa egokia, hombre, pues hori argi dago, ez? Itxura importantea da, beti, eta orduan itxura zaindu behar. Gero, argi dago, badago beti txat bat, taldean, oza, taldeko bilera baldin bada eta ez bat ikasle batekin klase partikular bat, pues badago txata eta hor badakizue dagoela tresna bat dela eskua eta hori, hori idazten baldin badugu irakasleak ikusten du parte hartu nahi duzuela edo agian berak nahi du jendeak parte hartu eta bultzatzen du hori egiteko eta azkenengoz edukiko genuke nahi izango zen saioa grabatzeko baimena eskatu behar dela parte hartzaile guztiei eta gauza bera gertatzen dena da, normalki hori ziurtasunagatik kenduta egongo dela, ikasle batek zeo zer grabatu nahi baldin badu, bai mena eskatu beharko du. Bale, eta ba, hau da, nik erabiltzen dudan tresnetako bat, eta bideo honetan parte hartzen ari dena. Hau da, nik erabiltzen dudan
sistema eragilea da Ubuntu, da bai, ikus dezazu ezena, da Ubuntu, programa hau deitzen da Xorna, eta grabatzen ari naiz ez zuzen-zuzen zoomarekin, baizik eta boko screen NG. Bueno, eta holanda, zelan funtzionatzen duen programa hau. Orduan, itxiko dut, hau. Bueno, hau esango dit gordetzeko adibidez, ez? File, save. Gertatzen dena da, gordetzen duela, oso era raro batean, bueno, dela formatu hau, XOG, Journal, save. Baina, baita ere, eta normalki egiten dudana da, esportatu PDF batekin, eta esportatutako PDF horik da gero, klase monetagero nire ikaslei bidaltzen diegana, egindako lana guztiarekin. Bueno, honekin guardeko nuke hau, itxiko nuke hau, eta klasea bukatu eta gero, pues normalki egiten duguna, izaten da, pues, stop, share eta parago. Baina ja ikusten duzu oso programa erresa dala erabiltzeko, oso erabilgarria, eta uste dut interesante izan daitekela arlo batzuetan. Bueno, eta orduan, egingo dudana izango da geratu. Bueno, geratzean beti gertatzen da. Vale, azken finean agertzen naz ni irakaslea naizena. Eta bukatu nahi baldin badut, pues end. Bueno, hemen esan dut badagoela arbela, eta orduan hemetik arbela ireki dezakegu adibidez esanik norentzako, ikasle guztientzako, eta beitu ikusten duzu. Eta hemen egin dezakedana sortu berri bat. How do you collaborating, presenting, bueno, puede ser colaborativa o el profesor lo explica. Zer duan, hemen deko gul, ahal izango deguna. Bai, eta duan hemen dukiko benukena gauza guzti hau. Niri ez asko gustatzen horrez egatik erabiltzen dut Xornal, baina erabil dezakegu. Eta ikus dezakezu eta dagoela baita ere, pues jokez, reactions. Play time for raised hands. Yo puedo ver cuáles son las... yo veo... ikusten dut, aber ikasleren bat, jarri duen eskua zeo zer galdetzeko. Eta, mota horietako, daude, tresna pillo, tresna guzti horiek ez dut azalduko. Badago txat bat, eta orduan, nik hemen ikustezak edana da, zer den ikaslek komentatzen dutena. Orduan da, oso tresna osoa, oso tresna ona, mereziko zula denbora gaiago azaltzeko, baina nik uste dut honekin nahikoa dela. Bueno, eta orduan, bukatuko dugu, End meeting for all, eta itxita dago. Eta orain, nola grabatzen ari naizen hemengo programa honekin, esango dio, bueno, gelditu,